Jose Luis Álvarez Esperantza Txillardegiren oroitzapena bizi-bizirik dago Donostian. Idazle eta hizkuntzalaria 2012ko urtarrilaren 14an zendu zen eta aurten ere haren omenez ekitaldia antolatu dute. Txillardegi udal liburutegia herri ekinaldiaren eskutik omenaldia egin diote Antiguan Txillardegi plazan. Bertan senide eta lagun ugari bildu dira. Gabon guztioi, larunbateko manifestazioaren balorazioa egin du sare herritarrak. Aurtengo urtea benetako bakerako urtea bihurtzea nahi du herri mugimenduak. Hala garaia gatazka behin betiko gainditzeko eta hortarako bi premisa nagusi aurre ikusten ditugu, alde batetik, biktima guztiekiko errespetua, alderdikeri edo alderdi politikoek ez ditzatela erabili interes politikoetarako, guk hemendik biktimei babesa eta errekonozimendua eskaini nahi diegu, eta beste alde batetik nola ez, presoia aplikatzen zaien salbuespen legediaren amaiera bera, ez? Badaude espetxe zigor horiek betetzeko beste modu arinago batzuk ere, eta beraz hori da hemendik eta aurrera patente utzi nahi duguna, ez? Ekonomia arloan, Ezkirozko BSH lantegiaren aferan, taldeko Alemaniako zuzendaritzako bi ordezkari Maria Txibiten Nafarroako gobernuko lehendakariarekin bildu ziren Madrilen iragan ostiralean. Bertan Ezkirozko fabrikaren etorkizunaz eztabaidatzeko lantalde bat sortzea erabaki dute. Ongietorri denoi, larunbatean behin betiko konponbidea elkarbizitza bakea lelopean manifestazioa egin eta biharamunean esker oneko hitzak izan dituzte sareko kideek. Joseba Azkarraga eta Begoatxa bozeramaileek adierazi dutenez, bi premisa nagusi daude gatazka amaitzeko: biktima guztiak errespetatzea eta salbuespen legedia amaitzea. Sare herritarrak positiboki baloratu du larunbateko Bilboko manifestazioa eta besteak beste behin ere biktima guztiei aitortza helarazi die sarek eta euskal gatazkarekin behin betiko amaitzeko garaia dela azpimarratu. Milaka pertsonek bat egin dute sare herritarrak larunbatean Bilbon deitutako manifestazioarekin. Sareko bozeramaileek adierazi dutenez, larunbateko manifestazioak agerian utzi du euskal jendartearen zati handi batek euskal gatazkaren ondorioen behin betiko konponbidea nahi duela. Hemendik apustu egin nahi dugu eta alderdi eragile eta estamentu desberdin eskatu nahi diegu hurrengo urtea benetako bakerako urtea izan daitela eta bai Gasteizeko Parlamentuak aurre ikusi duen espetxe politika eredu hori bai gaineratu dezatela eta aplikatu dezatela, ez? Ildo beretik nabarmendu dute asko dagoela egiteke oraindik, zigorren zenbaketaren aldaketa aplikatzeko izan ere, euskal preso bakar batek ere ez du baliatu aldaketa hori, eta salatu du salbuespenezko legeak indarrean daudela oraindik, eta horren adibide da askatasun gabetzearen 40 urtera arteko betetze osoa eta eraginkorra. Presoia aplikatzen zaien salbuespen legediaren amaiera bera, ez? Badaude espetxe zigor horiek betetzeko beste modu arinago batzuk ere, eta beraz hori da hemendik eta aurrera patente utzi nahi duguna, ez? Mobilizazioaren leloarekin bat eginda berretsi dute gatazka behin betiko amaitzeko garaia dela eta bi direla horretarako nahi nagusiak. Horietako bat, biktima guztiak errespetatzea eta alderdi politikoek biktimak ez erabiltzea euren interes propioetarako. Biktima guztiekiko errespetua, alderdikeri edo alderdi politikoek ez ditzatela erabili interes politikoetarako, guk hemendik biktimei babesa eta errekonozimendua eskaini nahi diegu. Sareko kidek 2025 benetako bakerako urtea izatea nahi dute eta horren alde apustu egiteko eskatu diete alderdi, eragile eta estamentu ezberdinei. Behin betiko, sinple bezain tinko, ez dugu etxiko. Behin betiko, sinple bezain tinko, etxera takio, etxean eta
Urtero, manifestazio hontara urtero etortzen gera. Eta gero batzuetan ere baldin badaude solako zeo zer, etortzen gera bai. Azkenean urteroko hitzordua dugu, hemen elkartzea Bilbon, badalako garaia Euskal Preso politiko guztiak etxirat eskuratzeko eta hori eskatzera heldu gira urtero bezala. Ez gehiago da urteroko zita lehen aldia baino, bai, azkenean hori familiarekin betidanik izan dute etortzeko itura eta orain lagunekin, ez, eta kuriosoa da niretzako pixka bat atzera begiratua eta egitea eta ikustean nola bizi izan duen txikitatik, ez nola joan naizen urtero konturatzen gehiago zergatik gauden hemen. Ondiokan falta diaz eta indakuak dauke, hasi ezke libre goteko ordua da. Ondino batzuk falta dira, teorizian txinegon bilokoen jente pilo bat, eta komeni da aldinek eta azkarren bueltan etorten badire. Ia da presoen problematika agian gehiago lotzen dugula aurreko ziklo politikoarekin eta aurreko belaunaldiekin, baina nik uste hain zuzen badaudela gure belaunaldian jendea pairatu duena hori beste era batean, ez deno pairatu dugu, baina batzuek esaterako motxiladun umeek edo zenideak hurbilekoak izan dituztenak kartzelan, beste era batean pairatu dute ez, eta uste dut ari dela gero eta gehiago zabaltzen asmo bat ahots horiei ere emateko tokia eta beste era batzuetatik ikusteko nola eragin digun gatazkak, ez? Orduan horretarako ere entzuteko gogoz. Animoz komon, urte askotako eusti injabe eta aldanik eta harinen dana bueltan etxien sano gile madoguz. Eskerrak ematea lehenengo eta behin honen atzean dagoen proiektuari ekarpena egin dion orori eta indarra bidaltzea horrela jarrai dezagun. Gaurkoan, Bilduren mahai politiko berria osatuko dutenen zerrenda proposamena onartu du Indar Soberanistak. Egungo mahai politikoak gaur onartutako zerrenda 39 kidek osatzen dute eta horietatik erdiak baino gehiago emakumeak dira. Donostian agerraldia egin du Arnaldo Otegi Bilduren koordinatzaile nagusiak alderdi soberanistaren mahai politikoaren ohiko bileraren atsedenaldian. Iragarri duenez, emakumeak gehiengoa izango diren mahai politiko berria izango dute aurrerantzean, esperientzia eta gaztetasuna harmonizatuko dituen zerrenda Otegiren hitzetan. Kideen batez besteko adina 56 urtekoa izango da eta emakumeen kopurua 156 ingurukoa. Otegik gogora ekarri duenez, 3. kongresua burutzea bat talde independentista, irailean hasi zuten bidea, txosten politikoak landuz eta otsailaren 8an Iruñean amaituko dute prozesua. Hitzordu horri begira, mahai politiko berri baterako proposamena egin dute. Igandetik aurrera jakinaraziko dute zuzendaritza berritu hori, militantziak proposamena berretsi ostean. 31 militantes osaturiko zerrenda bat da, segurazki berriro diot beste 2-3 posible direnak osatzea aurrerago, eta beraz esan dezakegu esperientzia eta gaztetasuna nolabait ere harmonizatzen duen zerrenda bat izango dela. Bigarrenik esan dezakegu emakume gehiago izango dela gizonezkoak baino, proporzioan 50-tik haratago jungo den proporzio bat izango dela, eta ez dakigu bukaeran horrek ze mailatan termino kuantitatiboetan mugituko den, baina esan dezakegu 51-tik 56ra hor tarte horretan egon daitekela, depende azken erabakiak zeintzu diren emakumeen parte hartzea eta osaketa mahai politiko horretan. Otegik gehitu duenez, Bilduren arrakasta politikoaren emaitza da. Hala ere, arrakasta horrek zergati batzuk dituela gehitu du eta aurrera begira fronte zabalaren ideian sakonduko dutela. Beste gai batzuk ere aipatu ditu Bilduren koordinatzaile nagusiak, Lapurdira begira hasi du agerraldia Otegik. Bai zoriondu du ahetzen hauteskundeak irabaztearren eta nazio ikuspuntutik zein ezkerretik oso balorazio positiboa egiten duela adierazi du. Ostean, larunbatean sare herritarrak presoen aldeko urtero egiten duen mobilizazioaz mintzatu da.
Adierazi duenez, EH Bilduk ponentzia politikoan aipagai duen gaia da. Baina uste dugu gai hau etorkizunari lotuta plantatu egin behar dela. Eta etorkizunari lotuta esan nahi du elkarbizitzak guretzak ere eskatzen dula preso, refuxiatu eta deportatu guztiak gurekin batera Euskal Herrian libre egotea. Memoriari loturiko berriei dagokionez Madrilek memoria toki izendatuko ditu Gasteiz, Eibar, Saturraran eta Ezkabamendia. Gasteiz, Eibar, Saturraraneko espetxea eta Ezkabako gotorlekua aurten memoria toki gisa aitortuko ditu Espainiako gobernuak. Francisco Franco diktadorearen heriotzaren 50. urteurrenean, gobernuak 30 memoria toki baino gehiago aitortzeko izapideak egiten hasi da. 2022ko memoria demokratikoaren legean jasota dagoen figura hau jada aplikatua izan da hainbat kasutan, Gernikako hirigunean esaterako. Gasteizko errekonozimendua martxoak 3 hildako 5 lagunengatik dator. Eibar, Espainiako Errepublika aldarrikatu zen lehen herria izan zelako. Saturraraneko espetxea berriz, 1928tik 1954 emakumeen espetxe frankista izateagatik, eta Ezkabako gotorlekua erregimen frankistako penalik gogorrenetako bat izateagatik. Helburua, gobernuak adierazitakoaren arabera, Espainiako estatuaren memoria demokratikorako garrantzi berezia duten gertaerei lotutako leku historikoak identifikatzea eta babestea da. Izan ere, 2025ean beste memoria toki batzuk aitortzeko proposamena iragarri du gobernuak. Hoien artean, Diputatuen Kongresua, Argelian kokatutako kontzentrazio esparrua edo Villa Laietanako komisaldegia aipatzen ditu. Era berean, memoria gaiekin segiz, Lezoko kontzentrazio esparrua memoria gune izendatzeko ahaleginetan ari da Etxetxo elkartea. Udane Arbeok azalduko digu. Lezoko memoria historikoa berreskuratu asmoz lanean ari dira Etxetxo elkartea eta udala 36ko gerraren ondoren ekarri zituzten presoak oroitu nahi dituzte besteak beste. 1936ko gerra zibilaren ondoren milaka preso izan ziren. Zigor penalik ez zuten langile bortxatuak ziren. Gerraren ondorioak eta fascisten garaipena ondorio zuzena, prisioneroak ziren, presoak. Orduan, konzentrazio eremutan banatzen zituzten, oso importantea zen Miranda de Ebrokoa, eta handikan egitzen zuten batallones de trabajadores delakoa, langileen batalloiak. 1939ko udatik 1952ko amaierara, frankistek eta Frankoren militarrek Pirinioak babesteko eremu gotortu bat eraikitzea erabaki zuten, Europatik etor litezken armaden kontrako defentsarako zein erasorako. Bada gaintxurizketako baiespin defentsa konplexu osoa, hau da gotorlekuen sarea eta errepideak batez ere kontzentrazio esparruan sistema militarreko lan bataioiek eraiki zuten. Lanera ekarri zituzten Lezoko Iparragirre kontzentrazio esparrura. Lezotar asko ordea ez ziren gertatzen ari zenaren jakitun. Guk ez genekigun eserrez, ez genekigun zer zen hori. Militarrak egon zirela, nola beti Jaizkibel okupatua izan den militarrekin beste militarren eraikuntza bat. Baina, gero, pizkanaka jendia etorri zitzaigun izateko hor egon zirela presoak, olako lanak esklabotza pean olako lanak egiten. Oarsoaldean gertatutakoaren isiltasuna edatuz joan zen. Frankoren heriotzarekin ez zen oroimena iritsi, ahanztura baizik. 21. mendearen hasiera arte gutxienez, frankismoaren bortxazko lanetan ibilitako milaka gatibu pasatako lekuak ia ezezagunak izan ziren herritar gehienentzat, baita Lezon ere. Ahanztura horren islada egon ziren dozenat bortxazko lan kanpamenduen desagerpena. Iparragirreko kanpamenduak bakarrik gorde ditu bere erekinen hondarrak. Justo Lezon, Sorotxot Iparragirreko eremu horretan,
agertzen direla barrakoiak eta jatorrizko aztarna duten barrakoiak direla, eta Espainiako estatuan badira beste kontzentrazio gune batzuk, Katalunian ere badira, baina horrelako lezon bezalako egoeran dauden gunerik hori ez dago behintzat, ez dugu uste behintzat. Orduan iruditzen zego ere horrek garrantzia dula gun historiko ezala izendatzeko garaian. Landare diakia erabat ezkutatua izan du azken urtetan kanpamentua. Etxetxo elkartea bila hasi zen arte lekuko batzueko hartarazita. Ezin zen sartu. Dena sastrakaz, larraz, betea zegoen. Sartzeko, larra guztiak mozten, ez den ikusten ez da ere. Dena estalia zegoen. Eta geroaren memorian estalia zeren. Gure edadeko jendia, o jende batzuek, behintzat, eta nik ez nekien hor olako historia atzetik zegoenik. Bai egin dugu udaletikan aitortza bat, Lezoko Etxetxo Memoria Historikoa elkarteari, ze, egia esan oso lan handia egiten nahi dira, auzolan ez egiten nahi dian lan bada, eta guretzako garrantzitsua da, ikusten genulako ere, berei bazuten kezka bat, garai bateko memoria historiko galtzen ari zela edo ezagutzera behintzat etzela bere transmititzen ari, eta orduan lanketa handia egin zuten, eta guk ere kezka horrekin edo bat egiten dugu. Orduan hor udalak jada Etxetxorekin hitzarmen batzuk sinatu ditu, eta tartean adibidez, hor Lezon garai bateko presoak eta ekartzen zituzten, gerra ondoko presoak ekartzen zituzten esklabu lanak egitera, eta hor kontzentrazio esparru bat edo badagor Jaizkibelen, Iparragirreko gune horretan, Sorotxo eta Iparragirreko gune horretan, eta guzti hori berreskuratzeko lana egiten ari da. Tartean adibidez, Arantzadirekin ere hitzarmena sinatu da, webgune bat egin nahi dugu urtarrilan da asmoa hori aurkezpen publiko egiteko. Hor izango da ere, 78 bitarteko horretarako tortura, esklabu eta gerra eta horri izan diren ondori guzti horiek argitara emateko. Eta horrekin badaukagu lanketa egiteko asmoa. Erroteta eta Iparragirre kanpamentuetan militar zaintzai eta esklaboen kopuruak herriko biztan lehena gainditzen zuen. Gure listetan agertzen dira 5.000 pertsona. Osea, hemen egoten ziren agian 3 hilabete lan egiten, eta mugitzen zuten Babilonira, Jasonera, edo Algeciras-eraino. Osea, mugimendu asko, baina hemendikan pasa dira izen abizenarekin guk dakigunez 5.000 pertsona. Etxetxo Memoria Historikoaren elkarteak biktimen errekonozimendu publikoa eskatzen du eta gune hori zaintzeko memorialeku izendatzeko ahaleginan ari dira. Lur horiek adibidez, lur pribatuak dira, ez dira lur publikoa, ez dira udal lurrak ez dira, eta udaletikan badago asmoa lur horiek nolabait berriro berreskuratzeko edo behintzat udal lurrak izan daitezen pausak emateko. Eta hori udaletik ere ikusten ari gera, ze pausu eman behar dugun, nola egin dezakegun lur horiek berriro publiko izan daitezen. Orduan, udalaldetikan instituzioen arteko lankidetza horretan guk eragin badezakegu, udala hor berekin egongo dela. Orduan, harremanekin baditzazkegu Eusko Jaurlaritzarekin eta Gogora Institutukarekin udala hor bidelagun izango dela. Orduan, bidelagun horretan guk hor parte hartuko dugu. Zerbitzuz kanpo zegoen ertzain bat atxilotu dute identifikatzeari uko egitea eta lankideei erasotzea gotzita. Xabi Alo, konta iguzu. Aske utzi dute Zapatutik Domekarako gauean Bilbon atxilotu zuten ertzaina. Kontua da Bilboko Uribarri auzoan borroka bat egon zela gaualdean, eta bertan zerbitzuz kanpo zegoen ertzain batek parte hartu zuela. Horren ondorioz, ertzaintza bertaratu, identifikatzeko eskatu eta atxilotuak horri uko egin eta agentei eraso egin ostean atxilotu zuten. Aske utzi dute, baina epaiaren aurrean deklaratu beharko du. Zerbitzuz kanpo zegoen ertzain bat atxilotu dute igande honetan Bilbon, desobedientzia eta erresistentzia larria egotzita, baita agenteen aurkako atentatua ere identifikatzeari uko egin eta lankidei eraso egin ostean. Igande goizean aske utzi dute eta datozen egunetan deklaratu beharko du epaiaren aurrean. Atxilotuak ustez beste pertsona batzuekin izandako borroka batean parte hartu zuen eta ondorioz ertzaintzak bertaratu behar izan zuen. Lakuako segurtasun sailak jakinen zituenez, gaueko ordu 2 aldera gertatu da erasoa Uribarri auzoan. Bertaratutako agenteek identifikatzeko eskatu diete borrokan aritu zirenei, horien artean egon zen zerbitzuz kanpo zegoen ertzain bat. Une oro uko egiten zion identifikatzeari eta modu aktiboan aurre egin eta eraso fizikoak egite zizkien lankidei.
Azkenik, desobedientzia eta erresistentzia larria eta agintaritzaren agenteen aurkako atentatua egotzita, atxilotu egin dute, eta datozen egunetan deklaratu beharko du epaiaren aurrean. Omenaldia egin diote Donostian Txillardegiriaren heriotzaren 13. urteurrenean, urteroko legez Txillardegiren senideak, lagunak eta euskaltzaleak elkartu dira Antiguako Gaskonia plazan. Londreseko hotel batu, hori da egia, Madrile torbidean, ez da... Badun, 13. Malefizioak irauten du. Txillardegi ez dute oraindik onartu behar bezala. Maiatz literatura aldizkarian argitaratua izan da 2024ko bigarren alean. Zuberoan, baita zuberotik kanpo, pastoralek gero eta ugariago, gero eta arrakastazioago direnez gero, gauza ona lizeteke Txillardegi pastorala taularatzea Donostin, preposta baita iparaldean ere. Eta pastorala hori emateko iparaldean Baiona eta Hendaia dira leku aproposenak. Mila esker zure arretarengatik. Txillardegi londo liburutegia. Indarkeria matxistari dagokionez Nafarroan tatuajeak egiten zituen gizon baten kontrako epaia eman du Iruñeko zigor auzitegiak. 9 urte eta 11 hilabeteko zigorra bete beharko du. Epaiaren arabera tatuajeak egin bitartean sexu abusuak egin zizkien 4 emakumeri, adingabeak ziren horietako 2. Iruñeko zigorarloko 2 zenbakiko epaitegiko titularrak 9 urte eta 11 hilabeteko kartzela zigorra ezarri dio Nafarroako herri bateko tatuatzaileari adin nagusiko 2 neskaren eta beste 2 adingaberen aurka sexu abusuak egiteagatik. Tatuajeak egiten zizkien masajekin batera eta hainbat ukipen egiteko aprobetxatzen zuen. Akusatua beste probintzia batean bizi da orain eta behin-behineko askatasunean dago. Abenduan izan zen epaiketa ateak itxita. Epaiaren aurka errekurtsoa jar daiteke probintzia auzitegian. Epaileak frogatutzat jo du 2020 eta 2021 urteetan auzipetuak tatuajeak eta masajeak egiteko egokitutako estudiogela bat alokatua zuela Nafarroko erdialdeko udalerri bateko eraikin baten etxabean. Bertan emakumeak biluzten zituen eta ukituak egin zizkien gorputz osoan zehar. Masajea tatuajeen minari aurregiteko erlasatzen laguntzeko aitzakian. Epaiak gaineratu duenez, biktimen adierazpenak irmoak dira eta zehatz-mehatz eta min handiz kontatzen dituzte akusatuak egindako sexu abusuak. Izan ere, akusatua 2 emakume gazteren senide zen eta biktimek tratamendu psikologikoa jaso behar izan dute. Epaileak 18 eta 29 hilabeteko espetxe zigorrak ezarri dizkio akusatuari. Sexu abusuen 4 delitu jarraituren egile den aldetik, 2 gazteri ukituak egiteagatik eta 3 urte beste 2 zigor beste 2 biktimei egindako abusuengatik. 3.000 eta 12.000 euro bitarteko kalte ordainak ere ordaindu beharko die biktimei. Ekonomia arloan, BSH-ko langile batzordean nahiko baikor azaldu da ostiralean Madrilen izan zen bileraren ostean. BSH-ko enpresa batzordeak, Industria Ministerioak eta Nafarroako gobernuak lantalde bat osatu dute ezkirotzeko lantegiaren etorkizunari buruz eztabaidatzeko. Madrilen bildu ziren joan den ostiralean, Maria Txibite Nafarroko gobernuko presidentea eta Jordi Hereu, Industria Ministroa, BSH taldeko ordezkariekin. Bileran lantalde bat sortzea erabaki zen, itxiera saiesteko, industria gaitasunari eusteko eta enpleguak zaintzeko aukerak aztertzeko. Bilera horren ostean, Nafarroko gobernua enpresa batzordearekin bildu zen larunbatean.
Txibitek onuragarritzat jo zuen bilera, eta orain langileentzat itxaropenerako aukera dagoela nabarmendu zuen. La voluntad del gobierno, y así se lo hemos transmitido, es, como digo, no renunciamos a ninguna de las opciones, porque desde luego cualquier alternativa es mejor que la que en estos momentos, o la que teníamos ayer, que es cero, y por lo tanto todo esto lo trabajaremos en la reunión de la mesa, como digo, a tres bandas, con el Ministerio y la parte de la empresa. Lantaldea datozen asteetan bilduko da, eta Industriako Estatu idazkariak eta Nafarroko Industria Kontseilariak parte hartuko dute. Presidenteak elkartasuna adierazi zien langileei, egoera zaila dela aitortuz, baina orain landu beharreko zerbait dagoela azpimarratuz. Halaber, aipatu zuen, Nafarroko gobernuak ez duela aukera bideragarririk baztertuko. Eta BSH-ek bere itxiera, lehia eta merkatu kuotaren galeragatik justifikatu bazuen ere, enpresa ez dagoela galera ekonomikoetan. BSH-ek itxiera bertan bera uzteko konpromisorik hartu ez duen arren, Txibitek azpimarratu zuen gobernuak irmo borrokatuko duela lanpostu bakoitzeko. Araban Mercedesek ekoizpena hasi du berriro. Ekoizpen jarduerari heldu diote berriro Gasteizko Mercedes lantegian, 24 egunez geldirik egon ostean. Produkzioa aurreko urteetan baino basuagoa izatea espero dute aurten, eskariaren beherakadagatik eta eredu elektriko berrian oraindik moldaketak egiten ari direlako. Gauzak horrela, 124.635 furgoneta aterako dira aurten Gasteizko lantokitik, azken urteetako kopuru txikiena. Era berean, martxotik aurrera bakarrik 2 txandatan egingo dute lan. Gaueko txanda 2016 urtetik martzan zegoena desagertu egingo da. Ez da enpresak egindako lehenengo ekoizpen geldialdia, azkena 2024ko apirilean izan zen. Horretan, 13 eguneko etena egin behar izan zuten langilek. Izan ere, enpresako zuzendariaren hitzetan, 1.000 milioi euro inbertituko dituzte furgoneta elektriko berriak ekoizteko instalazioak handitzeko. Hauek 2026an merkaturatzea espero da. Bitartean, Euskal Autonomia Erkidegoko lantegirik handienean gaur egungo modeloa fabrikatzen jarraituko dute. Arabatik Zuberoara, maskaradak hasi berri dituzte Zuberoan. Zuberoako 12 herri bisitatuko dituzte Lakarri eta Altzaiko gazteek 3 hilabetetan zehar. Eta palpazalik! Eta Iritsi gara amaierara, euskarazko informazio gehiagorako sartu Amaikaren webgunean edo kuskuxatu gure sare sozialak. Ongi izan eta bihar arte.